Eusko ikaskuntza, jakitez. Esnobisten modernia ostea, narrazio handiei muzin egin eta aur ipuinekin sinetsi. Justiziaren ikurra. Espainiar justiziek euskal auzietan, benda ez bandera du begietan. Politikally correct. Klitxezko erranerak, txiklezko erranaiak. Horrela, motzean emanik. Pentsaketa bat, gogoeta, zirikada edo galdera, paradoxa, iradokizuna, batzotan gardena, lehendabizikoan uler ditekena, bestetan kriptikoagoa, aforismoak dira. Vicente Serrano Izkok Jauzika izenburuarekin liburu batean bildu ditu egunez egun, banan sorturiko bere burutazioak, bere aforismoak. Pentsalaria bera, eta pentsatzen jarri nahi gaituena Vicente. Harridurak, aztoramenak, asaldurak hor ageri dira. Bere azalpenak adituko ditugu, berehala, baina aurkezpena egiten laguntzaile izan duenarena lehendabizi. Alberto Barandieran, egunkariaren eta berriaren Iruñeko erredakzio buru izandakoren hitzak. Uste dut, liburu honen oinarrian dagoela blog bat, eta blog baterako egindako etengabeko alegin bat, hainbat urtez, naufragoa bezala, baina galderak botatzen erantzun baten esperoan edo pentsatzen dut, esaten du beak ez, blogaren arrazoia zein den, esaten du Euskal Periferiako herritar eta periferiako gogoetagile euskaldun sentitzeak bultzaten hau askotan ohikoak ez diren bideetan galtzera. Hor badago periferiaren sentimendua, periferia normalian idazten da zentrorako, ez da, o zentrokoek entzun gaitzaten edo entzun dezaten, kasu honetan. Eta baita ere, bideetan galtzera eta galderetan galtzea, ni uste dut hori dela pixkat Vicenteren, jauzi hauen ari mutur etengabekoa, ez da, beti galderak egitea, ez da, norbaitek erantzun gote duen. Berak idatzitako mezu edo sarrera guztietan, eta, berak bere liburuan uste lau ataletan edo banatu dula, hemengo gauzak, gure ekarpentsoa, nik uste dut oinarria, edo behintzat muina edo iruditzen zait bortizkeria eta bortizkerien inguruko galderak daudela, ez da? Gure gauza honen inguruko gogoeta dagoela, edo behintzat ni hori, netzako hori izan da aldortetik erakargarriena, edo sartu izan nahi zenean bere blogetan, askotan blogetan sartzen gara noizean behin, ez? Ikustea, honek ze esan duen azken astetan, edo azken egunetan, eta ni sartu izan zenean beti interesatu zait pixkat horri buruz egin duen gogoeta, eta bereziki badago bat gau luze honetan izeneko ideia lerro bat, edo 2007ko ekainean etak zueten amaitutzat eman zuenean orduan zabaldu zen, eta 2007-2008 eta ustut 2009 ia osoan egunero, egunero, aforismo bat edo gogoeta bat jarri zuen horri buruz. Eta beha gaina bere buruari jarri zion lana izan zen, ez? Beak esan zuen sarkasmo patetikoena justo eta zuetena amaitutzat eman da horrengo egunean, ez? Idatzi zuen. Sarkasmo patetikoenak idaz ditzaket datorkigun gau luze honetan. Eta gaur kulturiko egun bakoitzean idatziko ditut, gaztigua ematen dizuet bisitarioi, nire auleziak edo gure gorputzeko atal bihurtu zaigun tresna informatiko honen osasun arazue beharturiko salbuespenetan izan ezik. Etak sartu berri gaituen tunel iluneko ustekabeek burmuinean hiltzatuko dizkidaten akuilue bultzatuko nautelakoan nago. Nornai dela ere, gertakizun bakoitzaren erantzunle zuzena. Diren laurdenak ere, zakarkeriak, zentzukabekeriak edo zerkeria izan daitezke gauturiko eguneroko nire fruituak. Baina seguro nago ez direla hiltzaileak izanen, okerreko ituan jota ere.
atal berri bat irekitzen dut bada nire blog honetan ene protesta personal xume gisa. Eta, bueno, 359 protesta egin du honezkero Bixentek gau luze honetan, ezta? Erantzun bakarra du pentsamendu bakarrekoak, baina galdera bakar bat ere ez. Ezta, bueno, bintzat adibide bezala nik uste dut, indar handiko armak indarrean, indar gutxikoak indarkerian. Este bat, neka ezina zen, ezinago egiten. Horixe ezin zieten barkatu, errugabetasuna. Zaude lasai gazte, inoiz ez zara hilko polizia batek asasinatuta. Kultur arloan ari gara hemen Euskal Herria irratian, Eusko Ikaskuntzarekin batera egiten dugun kultur zabalkunderako saioan. Aforismoak, hor Alberto Barandieran aditu dugu. Bixente Serrano Izkoren liburua da Jauzika. Aforismoak laburrean modu sintetikoan adirazitakoak dira, zirikadak, eztenkadak, inguruan zer gertatzen den horri buruzkoak horri erne baitago Bixente Serrano Izko. Errealitatean zer suma, hor diren paradoxak, inkoherentziak eta beste. Egilearen azalpenak bere liburuaren aurkezpenean. Kultur arloan ari gara hemen Euskal Herria irratian, Eusko Ikaskuntzarekin batera egiten dugun kultur zabalkunderako saioan. Aforismoak, hor Alberto Barandieran aditu dugu. Bixente Serrano Izkoren liburua da Jauzika. Aforismoak laburrean modu sintetikoan adirazitakoak dira, zirikadak, eztenkadak, inguruan zer gertatzen den horri buruzkoak horri erne baitago Bixente Serrano Izko. Errealitatean zer suma, hor diren paradoxak, inkoherentziak eta beste. Egilearen azalpenak bere liburuaren aurkezpenean. Eta lehen esan dudan bezala. Eta atal honetan badago azkeneko azpiatal niretzat oso esanguratsua dena euskarari buruz. Etorkizun horretan zer nolako papera bete beharko lukeen euskarak eta azpiatal horren izena da txitxarren egoak, hau da, hori euskararen paperaz eta lekuaz etorkizun hobeago batean. Funtsean, planteamendua hori da, pentsa eraztea. Ez nik neuk irten bideak alako aforismo apodiktikoak eta botatzea nola egin behar diren gauzak eta baizik eta galderak sortzea. Badakit, genero honek, hori irakurle gutxi duela eta oso zaila dela bai aforismo bildumetan, bai poesietan eta poesia liburuetan eta oso zaila dela hor agertzen diren gogoeta guztiak eta ez dakit kitzikagarri suertatzea irakurle bati ere. Irakurle bakar bati ere. Baina bai, seguru nagola eta esperantza horrekin egin dut azken finean liburu gisa hau, bai espero dudala irakurle guztiek gutxienez testuren bat aurkitzeak itzikagarri suertatuko zaiola. Eta nire ustez horregia salbatuko luke liburua. Aforismoak dira, labur-laburrean emaniko ideiak, baina ideia horiek ez dira beti sinpleak, gutxitan, gehienetan konplexuak dira, eta hortaz gertatzen da, astiro, lixeritu behar izaten direla. Aforismoren liburua ez diteke narrazioen modura irakur. Jauzika irakurri behar ote da, nola horixe galdera Bixente Serrano Izkori. Alde batetik poliki irakurtzeko. Ez dira jarraian irakurtzeko goitik behera eta poesiak ere ez dira horrelako nire ustez. Nik beti horrelako generoak irakurtzen dutut banaka eta ea zer sortzen zaidan buruan. Eta nik lau atal hoien aurretik jarri dut manifestu antzekoa izenburuko alako atala zebat baita ere aforismo ez egindakoa eta hor adibidez irakurleari esaten diot, ez kezkatzeko zer demontre esan nahi dudan nik testu batekin edo, baizik eta ea bere buruan horrek sortzen dizkion beste burutazio batzuk edo sentipenak, edo amorrua, edo auskalo zer eta.
Nire ustez, genero honen funtsa ez dago zer demonte esan nahi duen honek. Baizik eta nire baitan zer sortzen du. Honek. Eta adibidez, duda egon nintzen, hori zerrenda bakar batean jartzea edo, eta horrek niri hori ongi iruditzen zait aforismo egileen aldetik. Besterik gabe, inolako ordenik gabe, agian ordena alfabetikoan eta jartzea, bata bestearen ondoren eta naiz eta jauzika leku batetik beste batetara eta jarri. Ongi iruditzen zait hori. Zergatik, ez dakit aforismo bakoitzari eremu zabalagoa edo handiagoa edo irekitzen zaiolako horrela. Nik egin dudan bezala sailkapen bat egin ondoren eta aforismo horiek hoien eremua nolabait murrizten da. Aforismo bat jartzen badut gerrilla hau garbiena da zentzu horretan, baina aforismo bat jartzen badut adibidez jantzi iluneko demokratak azpiatal horretan eta, baina aforismo hori berdin joan zitekeen agian beste etorkizun bat beste atal horretan eta, baina honetan jartzean nolabait bideratzen dut irakurlea eta hori pena ematen dit. Horrek pena ematen dit, baina badakit aforismoak irakurtzea zaila dela, berez genero honen joera da nolabaiteko hermetikotasuna edo sortzea, baina hori nolabait horrela sailkapen honekin irakur nahi duen irakurleari edo nolabait errastasun pedagogiko bat eman nahian. Horregatik hitzaurreari jarri dion titulu hori, Cicerone gisa. Nolabait, irakurketak gida nolabait. Baina nik beste irakurle batzuei emango nieke beste gomendio bat. Azarean irakurtzeko besterik gabe, kontutan hartu gabe hemengo sailkapena. Ea zer bururatzen zaion. Jauzika Vicente Serrano Izkoren liburua. Pamela Etxeak editatua Upaingoa izeneko sailean. Hemen ezagutu dugu Euskal Herria irratian kulturarloan. Astez aste eusko ikaskuntzarekin elkarlanean egiten dugun kulturaren zabalkunderako saioan. Eusko ikaskuntza, jakitez.